Buruketa honetan, eskatzen dabe. Urrian hasi izan telebistako lehiaketa baten ikusle kopurua, 123 igo zan azaroan, eta 108 jaitsi izan abenduan. Abenduaren amaieran, urrian baino 10.627 ikusle gehiago zeuden, eta galdetzen dago zenbat ikusle izan zuen programak urrian. Galdera denez, urrian zenbat zeuden, urrian zeudenak X, eta ipintzen dugu hemen X. Eta lotzen ditugu holan, ohitura daukagu moduan, 123ko igoera lehenengo saltoan, lehenengo pausuan, eta bigarren pausuan 108ko jaitsiera. Gogoratzen baduzue, pausu hauetan, erabiltzen zirela zenbaki batzuk, bai, bat hemen, eta beste bat hemen. Eta ziren, igoera bazan zan bat gehi eunekoa, beraz bat koma hogeita hiru, eta jaitsiera bazan zan bat ken eunekoa. Hau da, bat ken 0,08 da 0,92. Eta zan, hasieratik amaierara juteko, bide honetatik juteko ara, bidertzen genuen. 1,23, oza, X bider 1,23, bider 0,92, zan hemen amaieran zegoena. Eta amaieran zen badago? Bertatzen da, amaieran, urrian baino, ez dakiz zenbat ikusle gehiagoa. Gehi, horren beste. Beraz, hemen, X gehi, 10.627. Beraz, hau da geratutan ekuazioa. Bidetzen baditugu, bi zenbaki hauek, geratzen da. 1,13 X, beste X-a, bestadera pasatuko dugu, ken X berdin 10.627. Vale? Bueno, bi hori moten dauz zazpi edala, 27. Orduan, zenbat X ditugu? 0,13 X berdin 10.627. Hemen, aldugu erabili, nahi zen ezkero 0,13. Gainera, 0,13 erabiltzen badugu, emoten dago, uste du zifra zaitza, baina nik erabiliko 0,13. Beraz, X geratzen da. 10.627, zirati 0,13. Eta, emaitza, emoten dago, 80.000, da, 52, koma, bi, zazpi, bederatzi, jarretzen dago. Beraz, kasu honetan, egin beharko genuke, hemetik mozten badugu, ikusle bat gehiago edo gutxiago gotiak, ez dauko importantzia gehiarik hemen, bost baino txikinagoa denez lehenengo zifra martarra, aldugu ipini, 80.652 direla. Hemen egiten baduzue mosketa, eta 1,13 izan beharrean, 1,13 ipintzen baduzue, beste zenbaki bat egongo da, bale? Erantzuna izango zen, horren beste ikusle. Eta ikusleak kenduta. Bale?